Kaixo, kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude gure superbotereak praktikatzen eta praktikatzen, azten eta azten ziur nago baietz. Gaurkoan, nahi dugun hori lortzeko beste supersekretu bat kontatuko dizuet. Hau ezagutu gabe, nekez lortuko duzu edo zailago izango da nahi duzuena lortzea. Amaiera arte jarraitzen baduzu, ezagutuko duzu eta praktikan jartzeko aukera izango duzu. Zer iruditzen zaizu? Bikain, ezta? Aurrera supertxikiak! Gure supertxikien bigarren liburuan 17. atalean erronka handi bat dute. Gure supertxikiak lasterketa batera apuntatu behar dute dirua gastatzen ari zaielako eta ezingo dutelako janaria erosi. Ze pasa zaie gure txikiei? Luar eta Mariari beraiek lasterketan porrot egin dute eta oso eski pasa dute gainera. Ibaik aldiz sekretu honi esker lortu du. Irrikitan egongo zea jakiteko, ezta? Ikusi. Askotan nahi duguna lortzeko gure buruari presio handiegia jartzen diogu. Adibidez, azterketa bat gainditzeko, lagunen batei atsegina emateko, edo partido horretan perfecto jokatzeko, demagun musika eskolara zoazela, edo eskolan ere berdin du, edo probatu behar badezu, egin behar badezu froga bat bikain aprobatzeko asignatura, edo musika eskolan demagun froga bat duzula, eta perfecto ez baduzu egiten, ezingo duzula kontzertuan musika jo. Ziur aski, urduritasunak, beldurrak, antsietateak joko zaitu. Eta baliteke porrota edukitzea. Baina zerk laguntzen digu gauzak ongi eta lasai egiten? Gure supertxiki Ibaik egin duen bezala, lasterketa hori irabazteko bere buruari presioa kentzen hasi da. Izan ere hasieran, bueltaka zebilkion pentsamendua zan. Ez badut irabazten, janari gabe geldituko gai, ikusi zelako presioa jartzen dion bere buruari. Baina gero, anai arreben laguntzarekin batera, animo esaldi batzuk jarri zituzten. Hau da, alde batetik bere burua lasai-lasai ikusten zuen edo bisualizatzen zuen helmugara iristen lehenengoa. Gero bestalde, pentsatu zezaketen noski, dirua irabazteko modu pila bat daudela. Eta zer esanik ez konfiantza oso kirolari trebea zehala edo zela kasu honetan, ezta? Honezkeo, sekretu handi honetaz kontuatu zea, zein dan? Presioa kentzea, garrantzia kentzea. Eta ekintza askoz hobeto eta lasaiago egingo duzu. Zer esango zenioke zuri, edo zure buruari, edo beste bati, musika eskolako erronka horretan azterketatxo hori lasaiago egoteko. Jarri dazu hemen azpian, zer esango zenioke? Nik nere aletxoa jarriko, nik zer esango nioke? Agian ez duela aprobatuko urduritasunagatik, baino ziur aski beste aukera bat izango duela aurrerago. Beraz, erlajatu gabe, frogaz disfrutatzeko, egiteko inongo presiorik gabe. Eukiko duelako aurrerantzean beste aukera bat, eta ez dela ezer gertatzen. Ados, jarriazu hemen zure esaldia,
eta denon artean esaldi boteretsu hauek osatuko ditugu superheroi handi batean bilakatzeko. Ondo iritze zaizu? Hemen itxongo zaitut, aurrera supertxikiak! Guasen,